Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Kamarero, utxa izotzarekin mesedez. Uda beteko giroa dugu gaur. Ikusi ditut autoak maletaz beteta, autokarabanak bizikletekin, piraguak furgoneta gainean, baina nora zoazte? Ostiralera arte hemen, 28an bukatuko dugu bigarren kafeko denboraldia. Beraz, ordura arte hemen txintxo demonio. Bai, pena puntu batekin, baina hasi gara pixkanaka kolaboratzaileak agurtzen, osea, ni. Trasteak jasotzen, turrari lekua egiten, Julen. Triste gaude, beraz, DJ Joguri jarri musika, ea giroa aldatzen diguzun. Only fools rush in, but I can't help falling in love with you. Gaur denboraldiko azken asteazken musikatua izango dugu. Eta gaurko egunez, Elvis Presleyk bere azken kontzertua eskaini zuen. 1977 zen, eta nola ez, Amerikako Estatu Batuetan izan zen. We'll meet you again, God bless, adios. Berriro ikusiko dugu elkar jainkoak bedeinka zaitzala agur. Elvis Presleyk hitz horiekin agurtu zituen Indianapolisko Market Square Arena bete zuten 18.000 pertsonak. Inork ezin zuen imaginatu bere desio onak gorabera hori izango zela rockaren erregaren azken kontzertua. Elvisen egoera emozional eta fisikoa etzela ona agerikoa zen, hala ere, artistaren emanaldi bakoitzak gertakari historiko bilakatzen zen. Hori dela eta Indianapoliseko biztanleek sarrerak agortu zituzten artistaren gainbera egia ote zen egiaztatzeko 3 ordu terdiko kontzertua izan zen. Handi gazte gutxira, abuztuaren 16an, Elvis bihotz gutxiegitasuna jota hiltzen Gracelandeko bere etxean, 42 urte zituela. Because our love is too much, baby. Why can't you see what you're doing to me? When you don't believe a word I say. We can't go on together with suspicion. Egun Graceland museo bat da, Elvisen etapa desberdinetako objektuen artxibo erraldoi bat. Horien artean, bizikleta urdin bat dago. Vernon Presleyk bere seme Elvisi 11. urtebetetzean oparitu ziona. Oi. Eta honatx lotura. Gaurko egunez, 1819an txirrindua patentatu baitzen. Gaur egungo bizikletaren aurrekaria. Bizikleta terminoa 1860ko hamarkadan Frantzian sortu bazen ere, aurretik bizikletaren aurrekaritzat jo daitezken gailua asmatu zen. Velozipedoa. Egungo bizikletaren parekotzat jo daiteken lehenengo gailua Karl Drais Alemaniarrak 1813an asmatutako gailua izan zen, Draisien izenekoa. Bigurpil zituen, baina ez zuen pedalik, eta hankekin bultzatzen zen. Oso zabalkuntza eskasa izan zuen ordea, naiz eta bere asmatzaileak ibilbide luzeak ere egin zitezkela frogatzeko aleginak egin zituen. Azkenean, parke eta lorategietan bakarrik erabili zen. Zepena. Bizikleta gartute banoie, zenik edo zer gauzengo neuke, zagozen gure heldu arte, bizitzerik edo zatezkatzen gehiago, zugazantzan eikie baino, zenik edo zer gauzengo neuke, zure ondor arte heldu arte, gorputzerik edo zatezkatzen gehiago, gau osoan dantzan eikie baino. Ba, begira lotura. Gaurko egunez, 1961ean jaio baitzen Greg LeMond, estatu batuar txirrindularioia. Frantziako turra irabazi zuen lehen ez Europarra.
Lemonek 1983an lortu zuen garrantzizko lehenengo saria errepideko munduko txapelketa egin zuzen, eta 84an 3. izan zen Frantziako turrean. 1985an Bernat Hinaulten ondoan lehiatzeko kontratu egin zioten, eta tratu bat proposatu zieten bi korrikalariei. Hinaultek bere 5. Frantziako turra irabazi behar zuen 85an, eta Greg LeMond 86an nagusituko zen, eta hala gertatu zen. 1987an eizatzen ari zela ustekabeko tiro baten zenbait perdigoik harrapatu zuten eta horregatik ezin izan zuen turraren urrengo 2 edizioetan parte hartu. Baina 1989an itzuli zen turrera eta berriro irabazi zuen. Urrengo urtean bere tituloa arrakastaz defendatu zuen eta 1990an bere 3. eta azken garaipena lortu zuen. Jo. Verano y luce el sol, es la costa catalana y estamos tranquilos, como anestesiados. Después del gazpacho nos quedamos dormidos, mirando Tour de Francia en la típica etapa donde Lance gana, imponiéndose el sprint con un segundo de ventaja en el último suspiro, colgándose a sus hombros el maillot amarillo. De nuevo el chiringuito, un bañito, helado de pistacho y partida al futbolín. Lanzamos unos frisbees, jugamos a las cartas y acabamos cenando sardinas y ensaladas. Bizikleta izango da garraiobide garbienetako bat, eta energia lortzeko modu kutsagarrienetako bat zentral nuklearrak direla, esango nuke. Bada, 1954ko ekainaren 26an munduko lehen zentral nuklearra jarri zuten martxan Errusiako Omninsk hirian. Uranio eta grafitozko erreaktore bat zuen, eta 5 milioi watt sortzen zituen. 17ko errendimendu termoanerekin bakarrik. Gaiztak zaten, hemen bromak egiten What? ni izketan ari naizen bitartean, eh? What do you say? Bueno, jakin dezazuela Obinski hiriko hau 2002ko apirilan itxi zutela, eta orain museo bat dela. Ondo. Geroztik industria nuklearrak 30 istripu larri baina gehiago izan ditu eta milaka ez behar txiki. Pertsonengan eta ingurumenean eragin kaltegarriak izan ditu eta gainera hondakin erreaktiboentzat irtenbiderik ez dago oraindik. Istripu nuklearrak egiteko modu bat da ingurua edo prozesua hotz mantentzea. Agian kasualitate hutsa da, baina gaurko eguna hozte prozesuaren mundu eguna da, harrapazak. Hortaino, Bai. Hoztea ezinbesteko prozesu termodinamikoa da, pertsonen bizikalitatea hobetzeko. Ospakizun honekin, temperatura kontrolatuko inguruneak mantentzeko ardura duten norbanakoak, talde profesionalak, elkarteak eta teknologiak omentzen dira. Bai, fisikariak dirudizue orain adibidez, gaurko egunez jaiotako Robert Richardson estatubatuar fisikaria 1986ko fisikako Nobel saria. Latza lotura, Behatzakotz lehioa bero gaur inoiz ez da gero Bigara zutabe bat bierro. Mundu egun bat aipatu berri dugu eta nik nazioarteko beste bat kontatuko dizuet. Gaur, torturaren biktimei laguntzeko nazioarteko eguna da. Nazio batzuen batzar nagusiak aldarrikatu zuen egun hau 1987an. Tortura erabat desagerrarazteko helburuarekin. Euskal Herrian tortura kasuak ugariak izan dira, bai Frankoren garaian, baita trantsizio garaian ere. Euskal Memoria Fundazioak hainbat garaitako 4.716 tortura testigantza dokumentatu ditu. EHUk Eusko Jaurlaritzarentzat egindako ikerketa batek 4.113 kasu ikertu zituen Espainiako poliziaren 1.782, Guardia Zibilaren 1.785 eta Ertzaintzaren 326. Pako Etxeberriak aurkeztu zuen txostenean 100kotan frankismoaren garaiko torturak 126 dira eta 174 Franko hil eta gerokoak. Datu hoiengatik eta munduan oraindik gertatzen direnen tortura guztiengatik ospatzen da gaurko eguna. Espetxetan naiz egadetan, ustekabeko tiroketetan, eraitziak eroriak. Minak ez aldu mine materik, nori egiten dio kalterik.
zabaltzaren memoria. Mendira eraman zaitu. Eta bide batez, probestuko dugu aukera Inigo Iruin zoriontzeko. Gaurko egunez jaio baitzen, Donostian. Euskal politikari eta abokatuak asko daki torturaz, hainbat epaiketetan aritu baita, Lasa eta Zabalarenean, Jose Miguel Etxeberria Naparrarenean, Mikel Zabaltzarenean. Horrela, gaurko efemerideak aipatuta eta dozen erdi bat lerdokeri eginda, saioari hasiera emateko prest gaude. Bai, gainera, lerdokeriz eta lerdo ez hitz egiten hasita, doinuetatik haratagoko gonbidatua gaur berezi xamarra da, ez dagutzen dezuen. Bai, bigarren kafean kolaboratzaile gisa aritzen den bizar luze eta musikari fin bat. Inigo Asensio elkarrizketatu alduzu? Bizar luze eta musikaria? Izan ziteken? Ez, nik nere burua elkarrizketatu dut ekipo. Bueno, elkarrizketatu ez, azkenean otu zitzaidan, doinuetatik haratago saioak usta ederra izan du aurten, eta beti jendearen gomendioak entzun da, ni pixka bat gogoz gehatzen naiz, nere azken hilabeteotan ondoan izan ditudan kantua komendatzeko, eta gaur azken programa dudanez, ideia ona iruditu zait zuekin partekatu nuen, utzi zen idaten, eta ojo, ze doinu ekarri dizkizuedan. Ederra. Hortaino, Bai, eta horretaz gain, 2008ko elkarrizketa akustiko gustukoenak elkarbanatuko ditu zuekin. Nostalgiarik eta txoa egingo dugu. Zein izan dira gure kutxunenak, zergatik aukeratu ditugu? Eta Inigo Otaegi Etxezarreta ere etorriko da. Ahozkotasunaren inguruan egin duen unitate didaktiko bat 2 ikastetxetan implementatu berri da, eta horren inguruan ariko gara. Esan bezala, ekainak 26 ditu, asteazkena da, ongi etorri bigarren kafera, gu lerdo kuadria bat besterik ez gara. Zuekin, Julen Goikoetxea horbe goz egunon. Baita zui ere. Ara. Zer espero zer esango nizula. Izartzera belduko zintu da? Bai. Eta egunon gartxotun zain letona? Egunon, ekipo. Jai. Ez hori. Que vengo con todo el comando, ta mundua bukatzen bada, que nos pille bailando. Amatxo gaur nahi dut fandango, que vengo con todo el comando, ta mundua bukatzen bada, que nos pille bailando. Horixe, denboraldia amaitzen bada, que nos pille bailando eta dantzan hasi dugu saioa, naiz eta indiok errektxatean idatzi duen, ez dut koreografia ikusi bezero bat sartu zait. Bueno, gu posten gara, bezeroak koreografia egin du indiok. Eta gainera, oso ondo egin du. Oso politia izan da gaurkoa. Gustatu behar. Vale. Bueno, men nola esnatu garen gaur. Espaldi, ordu asko pasa dira da, ezta? Bueno, bigarren kafeak 800 eta 10 du gaurkoa, goizak 10 eta 18, eta gu hemen gure maite dutak elkarbanatzeko prest, baina nola txatean dagoeneko bat ikusten dudan, horregin hasiko naiz. Gorkak idatzi du bere maite duta dela, festa usaina dagoela. Zumarragako danborradarako azkenen saioak ere entzuten direla, eta urduri dagoela topera ibiliko omen da Gorka bera, beraz.
ondo pasa Gorka eta animo, topera ibili beharko balin bazara ezagit, topera den lanean edo topera parrandan. Biak. Tira, Gartxo, eta hasiko zara zu gaur, zure maite dutarekin? Bai, maite dut, ez dakit maite dut, baina bai, uste dut bai, urrengoan esango diztu, baina oso zirrara berezia sortzen dit, beraz, maite duten zakuan sartzekotan nagoela uste dut. Ari naiz hemen azterketatxo bat prestatzen, ikusten duzu ere nola etorren naiz entrenean hemen ingeleseko azterketa bat prestatzen, eta kuriosoa da, zen ariketaz betetako, nola esaten da, workbook, horietako bada, ariketak egiteko kuadernotxo bat, eta atzean ditu erantzunak ez da. Orduan, maite dut, zenbateraino luzatu dezakezun, atzera joate hori, hau da hemen unitata daude, unit 1, dena inglesez da, unit 2, eta ariketa bakoitzak atzean den erantzuna ditu. Eukiko zenuten horrelako kuaderno bat bizitzan. Baina nik maite dut, zuzenketaren zirrara hori, luzatzea bezala, ez? Ez dakit jarrera kontua den eta norbaitek ariketa batekin eta berehala zuzentzen duen, baina unitate bakoitzean, ez dakit 8-10 bat ariketa bali badaude, ni ari naiz, zer egingo dit, unitatearen bukaeran zuzendu, edo 2 unitate egingo ditut, ojo, eta ez dakit zergatik maite dut, nire buruan nola engainatzen dudan, zen, ez dakit zerebroan zerk, baina zerbaitek adierazten dit, geroz eta gehiago luzatu zuzenketa hori, hobeago egingo ditu dela ariketak, edo hori sinistarazten dionik nire burari. Eta orduan, bueno, maite dut, azkeneko answers horietara joan baino lehen, bizitzen dudan zirrara, ez da egite gaztati jundan, no? Ez dut oso ondo ulertu teoria. Ez da teoria bat da, nik sentitzen dudan gauza bat, diozu, geroz eta gehiago luzatzarena, ba ez dakit, nik ere ez dut ulertzen, baina da, gehiago lana egiten ari naizen hori ez, hau da, oraindik egindako lanaren erantzuna ez jakiteak, ba nere buruak sortzen dio lanari igual gero ez duen kalitate bat. Nik uste dut teoria dela autoengaño masimo bat. Eta zuzenketaren kolpe hori luzatzeak ematen dizun lasaitasuna, ba, autokonfiantzan bihurtzen duela buruak edo ez dakite gazta honek. Txis. Bai, baina baita ere izan liteke ez, nola baitere azterketaren simulazio egite, ariketa guztiak egin, eta gero zuzendu. Bai. Bat egin, ura gaizki bat imado, bigarren egin, anere akatsa bat imado, hirugarren egin, liburu horrek lehiotik ateratzeko aukera handiak ditu. Bai, hori ere bada arrazoi bat, pixkat mentalidadea jartza, bueno, egin eta aurrera ez, eta lantzea ere erantzuna ez jakitearen ze hori baina. Kuriosoa eta nik maite dut zirrara hori, nik sortua dena, baina aizue behar ditugun norberak asmatzen dituen zirrara txiki hoiek. Eta bueno, maite dut ere hemen Gorkak aipatzen zuen festa usaina, kiatza ez esatearren, uda gainean daukagu eta hasi dira aztoratzen herri guztiak eta jendeare baita nabari da. On the air, esaten da bezala. Eta zen maite du Julenek? Ba, gauza pare bat komentatuko ditut, eta hoietako bada, ba, Gartxotek esaten zuen azken esaldi horren bidetik, uda giroa, opor giroa jada nabaria dela, ze hemen Tolosan, irrati egiten dugun lokal honek badu, leio handi bat, kristalera handi bat, eta egun hauetan somatu dudana izan da, ikasturtea ja amaitu dela, eta zenbat jende geratzen den harrituta ikasturtean zehar, ordu honetan hemendi pasatzen ez den, zenbat jende geratzen den, kristalaren aurrean begira barrura, hemen zer egiten dute, hemen irrati egiten dute, eta askotan badira ez, ba, ikasleak, jende gaztea, bakaso gurasoekin edo dabilen hemen kalean, eta bitxia egiten da, ba, urtean zehar kasik inorkeztu begiratzen, bat geratzen da, beti kristalaren aurrean, baina egun hauetan azken, ba, ikasturtean noiz amaitu da, ba, gaztetxoenek lehengo astean uste dut amaitu zutela. Oita batean, horrelako zerbait. Horrelako ostira. Akaso batxilergoan eta batzuk izango dira, lehentxeago azterketak amaitu eta oporru sainean ibili direnak, eta bitxia egintzait, azken pare bat 3 aste hauetan, ba, nola geratu den gero eta jende gehiago begira, harrituta hemen nola den posible horrelako leku batean, ba, irrati egitea eta maite dut hori, ba, uda usaina, oporru usaina adierazten duelako, eta bestetik, ba, horixe, azken astea, nire azken eguna izango da gaurkoa ondo bidean, espero duteko jo, niri sustorik ez eman. Bueno, nik ez daukatain argi. Niri sustorik ez eman, Eta horixe, ba, aurtengoare egin dugula, denboraldia hasi genuen, irailean zinemaldian, han ere ibili ginen, izar artean, estrellatu batzuk,
Antxe bueltak atzera eta aurrera, alfombra gorriaren bueltan, gero, hortxe, pixkanaka joan da ikasturte aurrera, Durango gazokan ere izan ginen, handik ere egin genituen saio batzuk, eta konturatzerako ekaina, beste demoraldi bat ere jandugu, eta 800 zenbat gertekin amaituko da demoraldia, 12-13rekin? 12. 812rekin, behin 812 egin da. 1000 egin marko ditugu, ez? Egin barko ditugu. Aike. Baina, hasi ezkero, Bai. Festa batekin gainera ez da? Bueno, edo bire bai, merke baldin badira, gure lagumetek esaten duen bezala. Aizkorak ezain zorroz, gabiltza, enborretan dago, bizitza. Servieta bat, lau korapillo, servieta bat, lau korapillo, servieta bat, lau korapillo, ez dut inoiz pitirik itxaldutriki gainean. Banik maite dutez bat. Ara? Daukat, bai, baina ber, txorakeri bada, Kontua da, zuek ari zinetela festa usaia, festak iratxa, zizketan, eta ze maite dutan, abaritzen duzunean festa bat horrela. Nere maite duteza da, festa amaitu osteko eguna. Festak amaitzen direnean, urrengo egun hori. Osa, gaur Hernanin zen atzo, Hala, amaitu ez, baina atzo festa handi batzen, kuadrilla eguna. Ba, gaur Hernanin ez dakit alabiziko dute, baina atzo Tolosan behintzat alabizi genuen, astelenean bukatu ziren festak, eta aste artea, astentzara, ibilean, kaletik, eta ikusten dituzu, taberna gehienak itxita, eta pentsatzen duzu, merezitakoa noski. Hainbeste lan egin ostean festetan, itxi beharko dute, baina dena dago itxita, eta kalean jendea, ez da bil, edo lanera hueltatu delako, edo segulako ajearekin ohean dagoelako, baina bapatean badago isiltasun orokor bat, agian ez dela benetako isiltasuna, baizik eta da alderatuz aurreko egunean 8 txaranga kalean ibili ostean iruditzen zaizula, zarata gutxi isiltasuna dela. Baina, urrengo egun hori, ez zaitu gustatzen sentsazio hori, sentitzen dut, esnatu naizela, ez dakit, Jo Leyenda edo horrelako pelikula batean, Will Smith esnatzen zenean eta berazen gizaki bakarra munduan zegoena, pixka bat horrela, ordan. Nire maite dut eza, festen urrengo egunari. Guko harrian urtero komentario bere egiten dugu, herriko bestak amaitut urrengo egunean. Jo, ze nola botatzen diren faltan, plastikozko dalontziak eta afaltzeko bokadilloa. Hori izaten da komentarioa. Maitasunaren gotor. Tira, mentxatean esaten dute Gartxot, denboraldiko koreografi irabazlea. Bai. Beira, Julen, barra eskatzen. Barra eskatzen dut, Nik barra eskatzen dut, hori baina uste dut zilegi dela. Bai, a ber, eskerrik asko indioker, humiltasun handienetik, esango nuke nahiko argi banuela ere, zen hemen indiokerrek ematen dituen 17,5 asko jasotakoa naiz. Bai. Eta, bueno, nik pasio asko jarri diot, dantzaren iraultza honi, baina lase harrapatuko naute indioker hemen ikasle fina ditut. Zuere agurtzen zaitu, Julen, pena handiz indiokerrek, dio, azken eguna, pena, galdetzen du ea bihar Inigo datorren, eta tira, galdera horri Inigok erantzun berko dio, ze guk ez daukago informaziorik, Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Momentu bat ezaztu egin naiz, parkeko soinuetaz, dudarik egin ezin zenean, abesteko beharrotxaz, ez jakiteak, zaila.
Esan bezala gaurkoa da denboraldiko asteazken musikatua, asteazkenero musikak ziprizitzen du bigarren kafea, izaten ditugu doinuetatik aratago tartean abesti gomendioak, zerrenda kutxunak, eta izaten ditugu kontzertu akustikoak, ona etortzen dira gitarra besopean hartuta edo pianoa jotzeko irrikaz, musikari hainbat eta gartxotek egiten dizkie erantzunak bezain luzeak diren galderak. Amen. Guk gerora aztertzen ditugu letrak eta egiten dizkiegu sarraski odoltsuak, hitz egin dezaten beraiek abestietan kontatutakoaz, eta jotzen dizkigute pare bat abesti, hementxe gure set dotore honetan, gure lanpara ederrarekin, gure teloi beltzak, hemen giro goxoa sortzen da. Baina gaur, asteazkena denez, pentsatu dugu denboraldiko elkarrizketa akustiko horiek errepasatu nahi dituela, ze behin gozatzearekin ezan nahikoa. Eta hementxe aukeratu ditugu, batzuk denak ezin aukeratu, esan bezala asteazkenero hementxe musikariak egoten dira, eta denboraldian zehar zagitzen bat asteazken izan diren, baina ez dugu astirik denak aipatzeko, baina batzuk aipatuko ditugu, beraz, etorri gurekin gozatzera. Beldurra diot loari, gaua bizi goizeani, hasi beste naiz egin, geroztak edo, daukat faltan botatzeko, buelta gabe emateko, enaize behin geldituko. Beraz, Gartxot, aukeratu dituzu batzuk, aukeratu horietatik bat, zeinekin hasiko gara? Nola ez kariño berezia diet ona etorri diren gonbidatu guztiei, asko ere lagun handiak ziren, eta hala ez zirenak uste dut ere lagun bihurtu direla, hori ere badu bigarren kafearen akustiko zea horrek ez, honea etorri eta familian bezala hartzea lagun bihurtzen dituela. Nere lehengoa jaiegun izango da. Aurten deskubritu nuen Zarauztar honen lan izugarria, eta oso rekuerdo ederra daukat bere saioarena, bai jozuen arengatik, uste dut izugarrizko erakustaldia eman zuela bere gitarra klasikoarekin, baina baita ere gure elkarrizketan aipatu zituen gauza sakon askorengatik, beraz, norbaitek ere ikusi ez bazuen, hemen entzungo dugu, Aitor, baina entzunzazu ere elkarrizketa tarte bat bali madakazue.
berriz beste eraso txiki bat. Bestan bestera zuantzekoen atzetikan berriz Tanik dagoeneko zdakit zeba gaude borrokan, baina ostiat zaitut jasan. Diktadore taulanik bakitzen inmin Ta berriz ez da zer, ta inoiz ez da zer. Gitarra jotzeko gaitasun hori Gartxot, zer diogu horren inguruan? Zer egin daiteke hau ikusi ostean? Nik sentitzen naiz utxaren urrengoa. Gure lagun batek esaten du horrelako eskua moztu hartzizkiela. Baina badu gainera, nik uste dut Aitorrek teknika izugarritik oso katarkikoa den jotzeko era bat, eta ez dakit, maite mindu ninduen jaiegunen proposamenak izugarrizko tipoa iruditzen zait, eta benetan bere argiek istilu diskoa, azken hilabetoetan Euskal Herrian atera den disko berezienetarikoa dela iruditzen zait, berritzailea den zerbait, uste dut, edaten duela leku batzuetatik, baina guri akaso hainoikoak ez aizkigun lekuetatik, eta horrek egiten du bere proposamenen eretzako hain fresko, hain katarkiko, hain ilun eta hain argitxuera beran beraz, behon dizula jaiegun. Hauxe gure lehenengo proposamena, egin ditugun elkarrezketa akustikoetatik kutxun horietako bat, orain Julenek beste bat proposatuko dugu. Bai, eta denboran askorik atzera egin gabekoa gainera, duela aste gutxi izan genuen hemen, esan ezin, ja nire
Arantzabe, bere proiektuarekin, eta duela iaz azaroan, bai, duela hilabete batzuk atera zuen erretratu bat diskoa, nahiko gertutik jarraitu dugun diskoa izan da, dena esaten hasita, eta bertako oraindik abestia hautatu zuen, hemen modu akustikoan jotzeko, eta Inigo pianoan, eta berak gitarrarekin egin zuen, eta asko gustatu zitzaidan, nola geratu zitzaien abestia, egia da, diskoko bertsioa ere, gustatzen zaidala, baduela indar bat, baina ez dakite, abesti bat akustikora ekarri, eta horrela ikusten somatzen duzunean funtzionatzen duela, uste dut beste brillo bat, edo beste distira bat hartzen duela, eta niri behintzat bertsio hau egin zutena asko gustatu zait, entzulek nahiko berri bezala izango dute, ez duela aste gutxi eskaini genuen, baina uste dut berri zentzuteak ere ez digula kalterik egingo. Niri oso bereziak egiten zaizkit unetxo hauek etortzen direnean artistak eta gure piano zar hau jotzea erabakitzen dutenean. Oraingo honetan Inigo izan da pianoa oso ondo ezagutzen duena, baina beste batzuetan ere izan ditugu. Ez da artista bat izan, Inigo izan da piano jo duena. Ez dut hori esan. Irakurketa hori ere egin zitek. Nik ez dut olakorik esan. Izan nahi nuena da, Inigorentzat piano hori oso ezaguna dela. Baina beste artista batzuk etortzen dira, beste musikari batzuk etortzen dira, eta ez dut ezagutzen piano hau, eta hala ere ausartu egiten dira, bidanik bertsio hau egingo dizuet, zuen piano zar honetan. Eta horiek, une horiek kutxuna dira, begira, nire nintzen zerbait superpolitia esaten, eta zapuztu dira zu Julen. Erruan ere, beti. Entzun dezagun oraindik, ze bestela hemen mokuka jarrituko dugu. Zure parean duzun telebista itzalita zen, ingeradan ikusi duzu zure itzala itzaltzen, argia eta iluna dena berdina zen, ta beste behin isilik erori zinen, ta orain hemen isiune hau zaintzen, ta orain hemen isiune hau zaintzen. Ennuan jakin hobeto egiten, orain digoan nola utzi nintzen, utzi nintzen. Enuen jakin hobeto egiten, orain digoan nola utzi nintzen, nola utzi nintzen. Enuen jakin hobeto egiten, jakin hobeto egiten. Zuri kantatu nahi nizun, kontatzeko hauskortasunak hartu ninduela, denbora gehiegi zen, ta dena ez ezaguna zen. Ta nigana itzuli nahi nuen, ta hortik atera nahi nuen, ta orain hemen isiune hau zaintzen, ta orain hemen isiune hau zaintzen. Enuen jakin hobeto egiten, utzi nintzen, nola utzi nintzen. Enuen jakin hobeto egiten, orain digoan nola utzi nintzen, nola utzi nintzen.
egiten, oraindik gogoan du nola utzi nintzen, nola utzi nintzen. Nuen jakin hobeto egiten, oraindik gogoan du nola utzi nintzen, nola utzi nintzen. Utzi nintzen. Gora jasan ezin. Jose polita, Egia esan... Baitasunetik esan da, badago konfiantza, jasan ezin ditzeko, beraz, inor ez da dile hemen insultatzen ari garenen pentsatu. Berari, grazia puntu bat ere egiten dio, Janireri. Jasan ezin. Ide batez zurea da jasan ezin, Zuk asmatu zenuen? Nik asmatu nuen? Bai. Sentitzen dut, Janir. Izen polita da ere... Zakit. Beste aura bat ematen dio, baina gustatzen zait talde izen bezala, Jasan ezin? Bai badu horrelako iluntasun puntu bat. Janirek ez duena zen Janire argi bola da. Esango nuke. Zentzu honenean. Baina, jasan ezinek ere puntxa dauka. Bai, jasan ezin, begira. Bueno, esan ezin da, berak esan ezin aukeratu zuen, eta errespetatu egin beharko dugu. Esna ezin ere. Esna ezin, pixonak. Esne ezin ere, intolerantentzako, edo, bai, Ufa, nun amaitu esan. Bai, venga, aurrengoa. Larun batean jotzen dute, norbaitek joan nahi badu, esan ezin, larun batean behasainen jotzen du. Txatean jarri dute, larun batean kontzertua daukate, dio Gorkak, eta Indiokerrek dio ze abesti ederra. Egia esan... Inigotik ez balitz, bikaina. Zer gaiztoak zeate, Indiokerrek. Broma da. Ez indiokerroi, bota eta geratzen da, hori geratzen da, ja. Begira, hurrengo proposamenarekin gatoz, nik Karena taldea aukeratu dut, hemen elkarrizketa akustikoetan egoten direlako hainbat arrazoi gozatzeko. Lehenengoa izaten da, etortzen diren guztiek sekulako abestitzarrak eskaintzen dizkigutelako, baina oske gainera batzuetan horretaz gain oso jatorrak izaten dira, eta daukat sentsazioa Karenatarrak oso jatorrak izan zirela, eman zutela erantzunetan nahiko eta gehiago ere, eta gustora egon zirela, eta uste dut, sentsazioa dut, oso uneko xoa sortu zela hemen beraiekin, beraz, bereziki horrengatik aukeratu dut Karena, eta, beste instrumentu bat ere hemen entzungo duzu, orain arteko bi abeste batan entzun ez dena, beraz, pixka bat desberdina egiteagatik, hauxe da Karena. Itxasoaren indarrak nauka beldurtuta, itxasertzak aldiz lasaituta. Nola uler daiteke paisaia beraren desadostasuna. Historio naufrago botiletan, itxasoaren oiua entzuten da arroketan. Biluzik naukazu zure ondarretan, nire bizia duzu urgazi gozoetan. Intziriak, ta aitonaren onzia bailduak, olatu badoaz. Ersna irauteko edoloak, irauteko olatu badoaz.
ta itonaren ontzia bailduak, olatu zolatua doaz. Esna irauteko edoloak, irauteko olatu zolatua doaz. Zer ari zinen kontatzen, Gartxot, hemen? Bueno, lehen zuri arrazoia mateaz gain, karenakoak oso jende jatora zirela, hemen analizatzen ari nintzen, nola, estribilloan egiten duten silaba keta, ez dakit hori existitzen, no? Baina silaba... Orain bai. Silaba kopurua ze kuriosoa egiten zaian, eta esango nuke ze euskalduna ere den, eta modu positiboan, Esan nahi dudana da, beraien autua dela, silaba gehien botatzea estribilloan. Tat biru lau bost, zazpi zortzi behatz, bat biru lau bost, bat biru lau, iaia 15-16 dira, eta normalean guk kanpotik entzuten dugu musikan, eta hemen asko erreplikatzen saiatzen diren barra garen musika horretan ere, normalean estribilloak informazio silabiko gutxiago izaten du. Orduan, Karenaren autua oso, zen estribillo azkenan izaten da, normalean ez, ideia nagusi hori labur eta zuzen eta potente botatzeko une hori, eta hemen, fijatu zaitezte, bertxoetan ze kadentzia zuten, eta de repente, horre estribilloan altxatzen da silaba guztiekin, eta oso deigarria egiten zait. Nik ez nuke inoiz horrela egingo, eta horregatik ikusteak, gozarazten, izugarri gozarazten dit, gauza kurioso bat eta erakargarri egiten zait, bai. Proposatu ditugu jaio egun, esan ezin, eta Karena, eta nik neuk proposatuko dut urrengoa baita ere, izango dela Eneko Indigo, etorri zen gure, dagoeneko laguna dela esan genezake, gure lagun Eneko etorri zen gurera, eta zergatik orain aprobetxatuko dut ausartzeko, ze konturatu naiz, esan ezin izan zela Gorko Urbizuren telonero edo, ez? Bilbon. Bilbon, aurretik emanaldia eskaini zuten, eta konturatu naiz orain bertan Enekok ere, Gorko Urbizuren aurretik ere eskaini zuela kontzertu bat Gorkaren azkeneko... Kusi nuen? Kontzertu hura, Enekorena, bai, Azpeitian. Bai da. Sana Agustinen. Eta zer moduzkoa? Ederra. Hori bai, kritikatxo bat, ez Eneko hori baizik, eta oso aurrera joan barra zegoen, ondo entzuteko. Enekoren jarduna, jendea zegoen, hitzegin eta hitzegin, volumena bat zegoen, baina jendearen izketaldiek gain hartze zioten Enekoren musikari, eta entzuteko nahiko aurrera joan barra zegoen. Nik Enekoren lobelar hau aukeratu dut, ze ederra iruditu zitzaidan, gure senpereko musikariak eskaini zegoen hemen une goxo hori, uste dut jendeak gehiago ezagutuko balu, edo aukera bat emango balio, arrakasta edukiko lukela, uste dut osagai asko dituela, gaur egun entzuten musikarekin eta arrakasta izateko, beraz, hauxe da Enekoren lobelar. Deitu egin nauzula, ez da dudarik, zure parean hipnotizaturik, ez bainen gaineru zurbildu. Pozo ingoztia irentsi dut. Sorgendoko nauzula badakit, lapor
sortu egin zaitut lujaren eskotik. Lobelak deitzen bazaituzte beraz, lokartoko nauzu erraz. Goxoa, Ederra. Amazing. Ikusteko, fijatu zeate hemen estribilloa zertzen? Leno esan dudan aneria. Hemen enekoren autoa da, batzuk egitea bakarrik. Oda, hiru bertso, polita, hiru bertso ditu abestiak, eta estribillo edo goraka, estribillo beti izaten zaio erdiko geltoki horri, baina hemen hori egiten du, eta ez du hitzik esaten. Horregatik, birazea aldaketa dagoen, eta ze abestigintza ere ze gauza berezia den, eta gauzak egiteko zen modu desberdina den, eta nola iristen diren ere formatu ere, baino, eske oso adinago ni abesti guztien nolakotasuna, eta jende guztienengatik edatea gustatzen zait. Batez ere orain ez, boletinaren ostean. Spoiler, Goiuriren pantalla ikusi dut, eta Boletinaren ostean jaikingo dugu rengoa. Orduan gatxotik aldera bat egiten Venga, bota. Gatxot. Epatu duzu estribilloak, letrak, izan litekela silaba askokoak, gutxikoak. Hori kantu bat egiterako garaian, letra bat egiterakoan, muri musikarekin uztartzerakoan, nola erabakitzen da, edo nola izaten da prozesua? Nik uste norberaren neurosiaren mailaren arabera. Hau da, bata noiz geratzen den gustora, nik uste muga hor dagoela, eta askotan ere behin eginda ez zaude guztiz gustora, baina nik sentitzen dute zerbait bukatuta dagoenanen kolpe hori, eta espade sentitzen beste 1000 buelta ematen dizkiot. Orain ere banabil duela hilabete asko borobildutako letra batzuei beste aldaera bat eman nahian, hau hemen kolokatuta zentzu gehiago du, eta hori ezak nola azaldu, baina batzutan erraz etortzen da, eta bestetan 1000 buelta eman barzazkio. Baina nik sinisten dut, ez dakit nola esan, lehenengo kolpean ateratzen den horren naturalidadean, baina era berean hori ere uztartu daiteke gauza bat guztiz borobilduta ez dagonean nagi hori pixkat alboratu eta beste buelta bat eman eta iristen dira gauzak fin esateko tarteak. Kanta bat, askotan musikari zaretenok esaten duzu, kanta bat hasi litekela, ez dakit, gitarra akorde sekuentzia batetik. Hori musikari dagokionean. Letrari dagokionean, lehen da bizi etortzen den ideia edo esaldi hori derrigorrean estribillo joan bardu horrek? Ez, nire kasuan ez, galdera hona da zen, normalean kolpean eta esaten duzun horiek, izaten duten potentzia hori jarri hori da estribilloaren leku edo zentralean, eta gero bageste gauza batzuk bildu, baina niri okurtzen. Bertxotan bezala, ez? Azkeneko, nik gainera beti aipatu izan dut oso bertso zaletasunetik nator, oraindik ere badaukat, eta nabari da hori nire letragintzan beti azkeneko kolpe hori, ez bukaeran beti, baizik eta erdia, baina bilatzearen nahitik, baina niri ere okurritzen zaizkit, esaldi hau polita da, eta hau ez da joango adibideat emango ditut. Bota. Niri okurritu zitzaidan buruan mapak aldatzen direla, baina bihotzean lekuak ez. Hori oso polita da, ez? Denboraren zea bat. Buruan heldutasuna etorri daiteke, eta, inozentzia heldutasuna denbora interpretazio asko dauzka. Baina buruan ez, arrazionaltasunak aldatzen ditu leku batzuk, baina bihotzean ez dira aldatzen leku horiek. Gustatzen zait. Eta gustatzen zait gainera buruan mapak aldatzen dira, bihotzean lekuak ez. Badu bukaeratasun hori bat. Baina gero horren baitan esaten duen, baina eske eraberean ere nahi ira orain ere bai, horrek ere badauka, horrek ez dakoa igual potentzialidade hori, eta horrela jolasten etortzen zaizkite niri abesti berdinaren baitan baino. Inoiz ez dakizu jolen.
Jarraituko dugu sonikoki aztertzen prozesuak eta kantak eta elkarrizketa guztiak, baina goizeko 11ak dira eta azken ordua ezagutzera joan behar dugu, Naiz Irratiko Estudio Zentraletara. Egunon, Oñatza Izpuru. Egunon, bai goiure, egunon entzule guztia. Baionara joko dugu bertako iparraldean dagoen Gurutze Santuaren auzoan, zup bezala ezagutzen den lekuan, pertsona bat zauritu dutelako balaz tiroa jo diotelako Zuduestek dioenez, ospitalean dago auzo horretako pertsona hau beste batek motorretik tiro egin ondoren. Baionako fiskaltzak hilketa saiaketaragatik ikerketa jarri du martxan eta egilearen bila ari da polizia Zudueste dioenez. Duela 9 hilabete ere modu berean beste gazte bat tirokatu zuten auzo horretan eta hil egin zuten. Pasaden urriaren 4 izan zen zehazki, zup bezala ezagutzen den Baionako Gurutze Santuaren auzoan tiroz hil zuten gaztea. Herritar xumea bizi diren auzo langilea da, etxe altuak eta xuriak diren horretan, autopistatik sartzen garenean urrutira ikusten dugun auzo horretan. Baionako iparraldean dagoen, esan bezala, pertsona bat tirokatu duten motorretik eta horren inguruko ikerketa martxan dago momentu honetan. Bestelakoan, dakizuenez NATOk aurpegi aldaketa iragarri zuen eta jadanik gauzatu da, Mark Ruttek NATOko idazkari nagusiko kargu hartuko du Jens Stoltenberg Norvegiaren lekukoa Herberetako jarduneko lehen ministroa. Jardunekoa diogu gobernu osatzeko negoziaketetan ari direlako eta Mark Rutte gobernutik aterako delako eta NATOko idazkaritza karguan Jens Stoltenberg ordezkatuko du. NATOko 32 kide muturreko kapitalista liberaltzat hartzen den Rutteri babesa eman diote eta horren erabakia bloke militarreko enbaixaden artean adostu dute, aliatuen buruzagiak berretsi dute eta Washingtonen uztailean egingo den goi bilera izango da azken argi berdea. Ruttek urriaren 1 hartuko du ofizialki kargua eta erakunde militarraren historian 2. agintari nederlandarra izango da. Aste honetan Eslovakiak eta Johannesek alde zegoen Hungaria berretsi egin dute Rutteri babesa emango diotela, bera zen favoritoa eta hala izango da. Zerbaitek egiaztatzen badu edo eta ezaugarritzen badu Mark Rutte, espero den moduan, Errusiarekiko kontrako zatasun argia duen pertsonetako bat da eta gauzak nola dauden ikusita, horitzen bilatzen zuten profiletako bat hain zuzen. Bestelakoan dakizuenez azken egunak dituztean, Lapurdi Baxe Nafarroa eta Zuberoan, hauteskunde legegileen lehen itzulirako eta eragileak ari dira posizioak hartzen, kasu honetan, kultura arlotik ailegatu zaigu gaur, Ipar Euskal Herriko bi egitura kultura nagusiek, Baionako Este Nazionalek eta Biarritzeko Atabalek ohar bateratuak kaleratu dutelako eta abestu, dantzatu eta kultura bizia izan dadien bozkatzera joateko eskatu diete herritarrei. Boto konsignarik ez dute eman, gauza bakarra, eskuin muturraren igoeraren aurrean jendea botatzera joateko eskatuz, beldur diotelako eskuin muturrak gobernura edota erakunde publiko nagusienetara ailegatzeari uste dute sormen askatasuna, adierazpena, artearen zabalkundea, ezbaian eta kolokan jartzen dutela eta kezka adierazi dute halaber aniztasunaren, arrazakeriaren eta oroar diskriminazio mota guztiak azten ari direlako. Hor beraz, posizioa Lapurdiko kostaldeko bi eragile kultural nagusi hoien partetik. Hauxe beraz, kontatzeko geuna bigarren kafeko lagunok. Eskerrik asko Oñatza Izpuru, guk hementxe jarraituko dugu musika doinuekin, proposamen gehiagorekin, hemen esan bezala proposatuko diguz oraingoan. Beste lagun bat, haundia gainera, eta gainera berezia izan zen uste ere bere ekarpena, zen asko ez dira izan batzuk bai, baina bigarren kafearako espreski egindako opari bat ekarri zigun. Iban Urizar da bere izena, Amorante bere izen artistikoa, izugarren maite dudan anaia, gainera, ez dakit izena ondo, baina ez dakit duela 2 egun ere ezote duen beste abesti berri bat kaleratu, beraz, hemendik ere gomendioa hau gustatzen zaionari. Bueno, ezagutzen ez duenak badu, olako... Bada garaia, Bale, baina bai. Amorantenen musika zinez berezia da, bere izatea ere bai, eta hemen kontatu zizkigunak ere ederrak izan ziren. Beraz, aurtengo denboraldia omentzeko ere Amorantek ekarri zigun opari ederra. Goza ezagun.
Gure txaloak ere grazioso izaten dira, bukatzen den bakoitzan akustiko bat nola jartzen garen hor txaloakin erabaki genolako behin txalo faltsuak hemen grabatuta dauzkagunak ezkigula nahikoa gustatzen eta guk eukekin behar genituela eta batzutan sortzen dira hemen egoera graziosoak, baina ni ere trantze batean nagoen, hemen amorante entzuten, ze ederra eta gainera nik ez nuen izan aukera hemen egoteko egun hartan, beraz, aprobetxatu dut, gozatu dut, lehenengo balitzu bezala, ze berez, lehenengoa da. Julen, bota. The next one. Next one. The next one, Nogen. Nogen, aukeratu. Duela gutxi ikusi nituen eren egun, ez? Duela egun batzuk kontzertuan hemen Tolosako plaza. Ondo? Oso ondo. Disfrutatu nuen. Izugarri gustatu zitzaidan, egin zuten Florence and the Machine taldearen Dog Days Are Over abestiaren cover bat. Wow. Ez da abesti... Txakurrak? Beba, The Dog Days Are Over. Horregatik ba. Wow. Venga, jo bota zergatik aukiratu duz hau. Etorri ziren egunean, gogoan dut, ni ez nengoen, hemen saioa egiten, ni nengoenan, atzeko zulo hartan, egoten diren ordenagailuetan, lanean, eta hortxe, kasik oso gertu nituen, zuzenean jotzen ari zirenean, eta atentzioa harridura eman zidana izan zen, espero nuen, baina 3 hautsetara ze afinazio maila. Zioan perfecto zegoen guztia, 3 hautsetara, oso ez dakite, arreglo politak, eta atentzio horre ditu zidan, eta horrekin geratu nintzen, eta nik esatea baino be izango da kaso entzute, ezta? Hori egingo dugu orduan. Hau da Nogen. Igande goiza eta jada berandu, nahi duzu nazitz egin dezakegu, ezin da ezer konpondu, ezin da ezer konpondu. Bitan zatitu urtea galdu ditut, eskua jarri hotza gola sentitu, ezer ez da itzultzen, eta ez dakit nola lotu. Itzalak hartu du berriro argia, eta orain ez dago ezer utzi nuen tokian. Gauaren bidaia guztiek, ametxe eta mamuek, beti uzten naute oearen oinetan itzalak hartu du berriro argia. Noiz amaituko data nola jakingo du, nun babestuko naiz minik hartuko ez badu, zeri eutxi zenbat aldiz, hasi naiz alperrik. Egunaren amaieran konturatu naiz, agian enuen aldaketarik behar, soilik behar zintudan zu kristalaren bestaldetik ahopeka entzun. Urte berririk ez da, urte berririk ez da behar, urte berririk ez da, urte berririk ez da behar, urte berririk ez da, urte berririk ez da, ez da, ez da. Hogeita hamaika hau bukada dira, momentu batez ez etorri dira, da itzalak hartu du berriro argia.
berririk ez da behar, urte berririk ez da, urte berririk ez da. Ba, esan bezala, Julenek esan duen bezala, izugarria da hauek egiten dutena, gainera segulako karisma daukatela esango nuke, eta ez dakit, sortzen da horrelako giro goxoa gure elkarrizketa akustikoetan, asko gustatzen zaidana, baina beste proposamen bat egingo dugu, irratsaioarekin aurrera jarraitu aurretik, eta zer iruditzen zaizue Xabier Badiola ikusten, bueno, ikusten edo entzuten badugu. Amazing. Ze zoragarri ezta? Bai. Niretzat segulako deskubrimentoa izan zen, ez nuen ezagutzen, eta horretarako ere balio izaten dute elkarrizketa akustikoak, ez gure entzulentzat soilik, guretzat ere bai, batzuetan idazten digute musikariek, eta kontatzen digute bire, disko berri bat kaleratu dugu, Arrasateko talde bat gara, eta aurkeztu nahi genuke, eta bueno, batzuetan etortzen dira gure ere, eta modu oso ederra da musika ezagutzeko, beraz, Xabier Badiolanik hementxe ezagutu nuen, eta horixe entzungo dugu.
Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Gartxo, eta aipatu dugu, Doinetatik haratagoko gonbidatua gaurneko berezi xamarra izango dela, zer kontatu behar diguzu? Bai, gaurkoan nola esaten da. Aldatu egin dira pixkate papelak, eta asko gustatzen zait telefonaren bestaldean jendearen gomendioak entzutea, baina beti inbidia pixka bat ere izaten dut, eta ala otu zitzaidan, gaurkoan, haizu, demoraldiari bukaera mateko, ni izango naiz telefonaren bestaldean, pixka bat azken hilabeteotan, inguruan izan ditudan kantu kutxunak zuei ekartzen. Selekzio lasai bat egin dut, eta uste dut musika lasaia eta barnerakoia maite duen jendeak, nire proposamenak maiteko dituela, beraz, ea zeirutzen zaizuen. Gartxotek zer kontatu digun. Ongi etorri entzule Doinuetatik haratago saioaren denboraldiko azken atalera. Azken eguna izanik, plaza nik hartzea erabaki dut eta telefonoaren bestaldean doinu kutxunak eskatu beharrean, lagunei gomendioak eskatu beharrean, azken hilabeteotan nik oso gertuko sentitu ditudan kantu batzuk ekarri nahi izan dizkizuet. Lena, Adrian Lenker estatu batuarraren Free Treasure izeneko kantu puskada. Bere Bright Future diskoan aurkitu dezakezue, eta gaurkoan ona akustikoan egindako bertsio berezi bat ekarri nahi izan dizuet. Ea gustatzen zaizuen, Adrian Lenkerren Free Treasure. Climb between water like a washing machine.
Urrengo gomendioak Portugal aldera eramango gaitu. Izan ere bertako Maro artista entzunuen lehenaldia gogoan dut, eta bere ahots bereziak nola maitemendu ninduen. Beraz, bere kantu bat ekarri nahi izan dizuet. Hauxe da, Maroren Can You See Me? Today I looked over my shoulder, hoping you'd be sitting in it. I almost felt like I could see you. Can you see me? Been trying to get life without you in it. I just can't make no fucking sense of it. I swear a whole chunk of my body will never start responding. Oh God, no, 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 no. Now you're gone, no, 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 no. Oh God, no, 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 no. Now you're gone, no, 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 no. I'm aware you had to leave someday, but I didn't know it would be this freezing. I mean, I lost our reason, and there ain't nothing else. I take forever to let go, fall asleep, then I'll see what my dreams are. They're all the same, you come around and disappear. Oh God, no, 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 no. Now you're gone, no, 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 no. Oh God, no, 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 no. Now you're gone, no, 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 no. Feel anxious, feel nervous, I'm nauseous and I'm broken. I'm scared I'll always feel this way. Now I can't have you far away. Feel empty, so empty, I'm tired, I'm giving in. You took a heavy part of me. Now how am I supposed to live and live? Oh God, no, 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 no. Now you're gone, no, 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 no. Oh God, no, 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 no. Now you're gone, no, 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 no. Oh God, no, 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 no. Now you're gone, no, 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 no. Oh God, no, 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 no. Now you're gone, no, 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 no. Urrengo gomendioak desertu aldera eramango gaitu, naiz beraiek suitzarrak diren. Hermanos Gutierrez bikoteaz ari naiz, eta benetan oso musika berezia egiten dutela iruditzen zaite. Pelikuletan erabiltzeko moduko musika. Disko berria atera dute, sonido kosmiko izena duena, eta hauxe da Until We Meet Again. Hermanos Gutierrezen kantu puska.
Nola ez, azken hilabeteotan hain gertuko izan dudan Rodrigo Amaranteren kantu bat ekarri behar nizuen. Hauxe da, 2021 urtean atera zuen drama diskoko Millao. Daquela vila ia ver num mês o que dava pra sonhar por mais 3. Mas a dona da esquina disse: a vista é nossa, não há preço meu terreiro. Quem possa, se na selva do dinheiro sobrevive. Só não vê
Eta saioari eta denboraldiari agur esateko azken gomendio bat. Bere izena McGee, azken aldian Estatu Batuetatik datorren artista multzotik ezagutu dudan interesgarriena, esango nuke, eta hauxe da bere azken diskoko Alexis abestia. Plazera izan da aurten ere zuen artean doinu berriak ezagutzea, eta udara ona pasako duzulakoan, laizter arte. Aio! Alde erantziz. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donosti aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Gerra haundiak dira maitea, nonbait Mesopotamietan,
hemen denborandoa barraskiloen gaine. Komunikazioari garrantzi handia ematen zaion garaian bizi gara. Gero eta prestatuago dagoen gizartean bizi gara, baina dakigun hori transmititzerako garaian uste baino gabezia gehiago ditugu, maila guztietan. Ahozkotasuna komunikazioaren alor garrantzitsuetako bat bezala jotzen da, eta horren inguruan hitz egiteko tarte hartuko dugu segidan. Burutazio batetik abiatu, master amaierako lan batean unitate didaktiko forma eman, eta duela gutxi 2 ikastoletan implementatu da Inigo Otaegi Etxezarretak eta Jon Basauri Alberdik garatu duten ideia. Hori abia puntu hartuta, eta irratian ari garenez, egin dutenaz eta ahozkotasuna zaritzeko, gonbidatu dugu Inigo Otaegi Etxezarreta bera bigarren kafera. Egun honetan ongi etorri, Inigo? Egun hon, zoi ere. Zer moduz gara? Ondo esango dugu, bai. Bueno. Porru saian da. Hori, ez da txarra. Inigo, esan dugu, burutazio edo zuk bizitako esperientzia batetik abiatu zela, ez da, testu ingurua jartze aldera, ze izan zen esperientzia hori edo konta iguzu apur bat? Bai, irakasle izateko masterra egin genuen, eta otsaila martxoa partean eskatu ziguten, praktikaldian, sekuentzia didaktiko bat egin genezan, eta kezka personala zen, eta gero nik herrikide ikastetxean egin nuen praktikaldia, eta nire ikusi nuen gazteak eta haien artean zirtoan aritzeko eta alkar amorrarazteko eta zailtasunak zituzela, euskeraz ez zirela kapaz, eta horregin zerbait egin behar genuela, eta nik nire kabuz astebete terdiko saio sorta bat izan zen, eta gero master amaierako lana etorri zen. Enuen hortik joateko asmorik, baina Jon Sarasuare tartean ibiltzen da, eta interesgarria duk, eta animatuko aiz, eta merezidik, eta gero Jon Basaurirekin hitz egin, plan txitarrarekin, eta horraritu gara geroztik biok adierazkortasuna gora eta adierazkortasuna bera bai. Burutazio edo zure esperientzia hori nolabait ere master amaierako lan batean biltzeko prozesu horretan, esan liteke unitate didaktiko bezala definitu dezakegu? Bai, unitate didaktikoa, saio sorta bat, nerabeen euskerazko adierazkortasuna lantzeko, mingainak kamustuta dauzkagulako, denok ere, ez nerabe bakarrik, eta horren ez da panazea noski, baina bidean, norantza horretan konponbide txo bat behintzat bai, zerbait egiten hasteko, eta unitate didaktikoa bai. Beraz, esan duzu, askotasunaren inguruan gabeziak edo somatu zenituela ezina, nolabait esan genezak ezina somatu zeniela gaztei, hor ere beraz, badago ez, esan edut, erakustea sistemaren aldetik edo zer erakusten denaren inguruan idatzizkoari lehentasuna beti ematen zaio, kaso oso modu zuzenean idatzi dezakegu, gero zer esaten den beste gauza bada, baina askotasunean esateko egitura hori ere ez daukagu. Ez, ahozkotasuna eta batez ere testu inguru informaletan. Hori da gehien bate idazten irakasten zaigu, eta zeni ezadakete eta halakoak, baina gero izatez hizkuntza behar eguneroko funtzio premiazkoenak asetzeko behar dugu, hori da gol bat ospatzeko, ez dakit txisteak kontatzeko, nerabeak ez dira euskaraz harritzen, ez dira euskaraz pozten, eta ez da gu ere, ez dago zertan eskola batera joan, hemen kalean ere ikusten da gazteen artean, eta bai, ez dira kapaz, euskerak ez die balio, eta uste dut alegina horretan egin behar dela, ez dion nik aspalditik diote hainbat, hizkuntzalaritzan bueltan dabiltzanak, Josierra Gartziak, Julian Marinek, eta bar. Eta gu geren norantza berean proposatu dugu unitate didaktiko bat, eta, hasi dira, aplikatzen edo, eta, hoxe, lehenengo esperientziatxoak, eta... Onte guzu, zer moduz joan da lehenengo esperientzia uste dut, Ibarran eta Anoetan, ez da DBH adintarteko ikasleekin implementatu dela? Bai, master amaierako lana Euskaltzaindiak, Euskaltzaindiaren proiektu baten barruan edo saritua izan zen, Mintzolak saritu zuen, eta ahozko hizkera informala ikertzeko lanak edo saritzen ziren, eta gure izan zen tartean saritu zena, eta Ibarran eta Anoetan implementatu dute Euskaltzaindiaren eta ikastoleen elkarteko elkarlanagatik, ez? Eta hor Euskaltzaindiari eskerrak eman digulako, saretzeko aukera batzuk eman dizkigulako, eta hori da, Ibarran eta Anoetan aplikatu da,
DBH3 eta 4. mailako nerabeekin, aste santuen ostean, eta oraintsu arte. Eta ondo, gazteentzat arraro oso, sekula ez direlako jendaurrean ahoz aritzen, asko jota nizerrakit aldaketa klimatikoari buruz, egintzazue 10 minutuko aurkezpena, eta papela hola jarri, hankak dardarka, eta parranda ostean egiten dugu bezala txala egin, botak egin, eta kitxo ez. Orduan arraro haientzat, baina ondo pasa omen dute, askori kosta egin omen zaie. Ez dugu esan, baina master amaierako lana ez. Sekuentzia didaktiko honen funtsa edo da imitatzea. Imitazio jolasak egitea. Beste tesi txikietako bat zen, irakasleok ez garela kapaz, adierazkortasun kontua, gaoskerak, gorputza adierazpenak eta irakasteko. Hortaz, guk simple kalera jo genuen, iztun adierazkorren bila, haiek grabatu ditugu testuinguru informaletan, garai bateko bizipena kontatzen, aserre, noketan, geozukan, bildumatxo bat egin dugu, eta ikasleak jarri ditugu imitatzen. Jarri dituzte, ni ez bainaiz, anoetan eta ibarran izan, baina arraro, ondo pasa omen dute, askok sufritu ere bai, baina, batzuk lortu omen dute jatorrizko berbaldi horretara gerturatzea, eta irakasleak eta ikasleak esan duten ez behintzat, errepikatzeko modukoa. Hortaz, ez da gutxi. Esan duzun zerbait deitu dite, arreta interesgarri eruditu zait, esan dugu gazteengan ari gerela fokoa jartzen, baina irakaskuntzan beran ere irakasleen kasuan, adierazkortasun horri begira, ahozkotasun hori inguna, zaitasuna badituzten irakasleak ere badirela. Eta horre jarri beharko da fokoa. Gehienak. Bai. Ez da nola nahiko hartaldea, irakasleak eta nik master amaierako lanean ere esaten genuen irakasleak egin beharko luketela lehenik, baita guraso elkarteetan ere, gaztetxeetan ere, imitazio jolas hauek egingo genituzke gustura asko. Eta irakasleak ere sentitu dira ibarran eta anoetan, galdu xamar, ez, horre ikasleak eta esaten zuten baina hau nola eta beste eta aurretik egin izan balute, akaso, hau irakasleekin egin beharra adierazkortasun kontuak, Eta irakasleak ere, nola hitz egiten dieten ikasleei, iruditzen zaigu, gartxotere hemen da, eta segura asko lasterra hitz egingo du, baina mikrofonora iritsi aurretik horre aritu gara izketan, eta itanoz aritu gara, iketan aritu gara, eta iruditzen zaigu bain mikrofono paren jarrita ja zu bihurtzen dela, eta, irakasleok ere hasten gara, eta nahiko xurruntxe amar, eta izkera horietara ere jo behar genuke, ez? Nik hausnarketa txiki bat botan nahi nuen, eta kaldera bat ere botan nahi nizun, Inigo, akaso gaztengan gehiago ikusi dudan joera bada, baina helduok, komila artean ere badun joera bat, akaso informalak diren egoera horietan badu zabarkeria punto bat, eta beti jotzen du, ez dakite, beste hizkuntzetara, kasuntan askotan gaztelania, zenik somatzen dut, eremu oso euskaltzaletan ere badagoela zabarkeria puntu bat, eta hau ikusi dut gazte gehiago, zabarkeria hori ere praktikotasunarekin justifikatzeko joera bat, ez dakit azaltzen nahi zen. Hor ze iritzi haukazu, nabari duzu hori ala dela, utzikeria, zabarkeria puntu bat. Iruditzen zait, diskurtso arriskutsu xamarra, eta komunitate euskaltzalean eta entzuten da, ez? Ez da ezer gertatzen, guri garai hau egokitu zaigu, eta gaztelaniare gure parte da, eta espainolez ere egingo dugu, zergatik ez, hori da, praktikoa zaidalako ez. Kode alternantziaren gaia dago oso modan, baina uste dut Iñaki Martínez de Lunak duela gutxi esana da, kode alternantzia hizkuntza ordezkapena bilaka litekeela, eta iruditzen zaite gure lengoek euskeraz egiten zutela hasita buka edo zer esateko gauza zirela. Eta iruditzen zait bide horri ekin behartzaiola, kalidadezko euskera horren bila, eta gero testuinguraren arabera, norekin gauden, zenekin gauden, baina iruditzen zait arriskutsua ez baita
egungo gazteek ez dute bakarrik gilipollas esaten. Esaldi hasi egiten dute, baina espainolez gero hasi eta espainolez bukatu, eta ari da gero eta gehiago egiten dugu castellanoz, orduan alternantzia hori ari da ordezkapena, ez? Da, kasik esango genuke. Bai, ni gainera ados nago, zure hausnarketarekin, eta gainera arriskutsua irutzen zait, ez dakit denok dauzkagu gure etorrian pentsatu nahi dute kimatu behar diren belartxar batzuk, baina askotan irutzen zait gainera justifikazio horretan euskerari edo jator aritu nahi duen bati horrelako, ez dakit, pomposotasun edo korrekzionismo edo zuzentasun maila negatibo bat ezartzen zaiola, eta ez dakit, ni ez nator bat ere jarrera horrekin, eta normalean txikitzen diot ere gaztearen inozentzi punto horri, eta, bueno, ulertu dezaket, baina deigarria egiten zaita oso. Bai, nozitzen dugu hori, hortan ibiltzen garelako. Eta bai, lehen aipatu dut irakasleek ere ikaslei egin beharko lieketela, zergatik ez, itanoz, euskalkian, eta uste dut ikaslei begira ere motivazioaren alderdi hori elikatzeko garrantzitsua dela bideoiek arakatzea euskalkiak eta hor dauzkagu, itanoak eta pentsatu behar dugu hoiekin zer egin. Seguru asko espainolez esaten ditugun hoien tankerako batzuk badauzkagu euskeraz, eta euskalkiak eta itanoak, eta hor nik uste du badaukagula lana, eta sekuentzia didaktiko honen bidez ere nolabait tokia egin diegu halako hizkerei ere, hemengo hizkerari, Tolosaldea inguruan kokatu dugulako, baina bai. Lehen aipatu duzu inigo, nolabait ere imitazioa ez, dala bilatzen duzuena edo erabili duzuen formula, gazteek imitatu ditzaten, zuek erakutsi dizkio zuen adibide horiek, eredu horiek. Gazteengan oso nabarmena da gaur egun erreferenteak dituztela, ez dakit bide horretatik, esan nahi dut, euskal hemen inguruan erreferente diren pertsonak hasiko zinetenak aso bilatzen, baina buruarekin egin dizun gestoarengatik, ez dago, tamainaz neurrian ahozkotasun erabiliko luke inor hemen. Iztun honak gutxi, eta gero, hoixe, eskola izan liteke espazioa adierazkortasuna euskeraz eta lantzeko, baina hortik ateratzen direnean, beste balizko aldagai guztiak kontrakoak dira. Eta datozkien erreferente guztiak espainolezkoak, inglesezkoak eta bar dira, eta euskeraz egiten duten apurroiek ere nola egiten dute, ez? ETB-en bertan, jendea nola hitz egiten du, ez? Zabarkeria aipatu dulen gartxotek, eta lotxagarri iruditzen zait egia esan gaur egun gazteatik hasita, telebistan, iruditzen zait, bueno, ahoskera kontua, ez zuzentasun kontua bakarrik, ahoskeran beran ere, doinua erabat galdu dugula. Ari garaela euskeraz, baino erdal doinuarekin, ez? Jendea eskerrik asko esaten ari da, ez? Eta uste dut badagokiela erakunde askori eta askori akullu lana egitea. Eta gartxot bera musika munduan dabil, ez? Hori aipatu behar nuen, musika munduan ere askotan iruditzen zain eri lehen aipatu dugun naturalidade horren ez dakit, aitzakiarekin ere bai ez dela beharko litzateken bezain beste zaintzen, eta gainera berriz ere diot naturalidadea aldarrikatzen da, baina umeek hori entzuten dute, eta praktikan ibili izanen DBH-ko zentro horietan ere galdetuko bazenu musikan ze referente dituzten, jator, natural eta ez dakit, egoki aritzen diren horiek gutxi izango jateke, eta gehiago leheno aipatzen genuen fenomen hori, ez, bi hizkuntza, hiru hizkuntza, biak erdibidean gainera, zabar xamar, niri ere nahiko penagarria iruditzen zait. Era berean, ez dakit, ezin da inor behatzez seinalatu eta hau laintzazu, baina, bueno, bada ere sintomatikoa den zerbait, esango nuke. Kontu handia izan behar da, egoera soziolinguistikoak ere askotarikoak dira, eta behar bada, ibilbedikoeinik ez diet esango nola egin behar duten, haiek haiena bizi dutelako, eta nik hemen esango dute Gipuzko hartxo hau zer da bildiriz. Baina, gazten gana iristen diren musikari horiek, holtza gainean, Tolosa batera etorrita, euskeraz egiten dute, baina zu gaipatu duzuna, ez jode alternantzia, ikaragarri espainolez asko egiten dute.
eta bai, hor ere referentea falta ditugu, euskeraz natural eta sano. Eta iruditzen zai gainera, eta hau musikan pasatzen da asko, euskerak hartzen duela ere exotikoaren papera, eta bere jardunaren osotasuna ez, baina zati handi bat erdaraz egiten duen artista sortzaile askok, euskera ere erabiltzen duela ez dakite punto exotiko edo gaur egun hori lortzeko, eta hori benetan hori tristea da. Beraz, egin beharreko lehendabiziko gauzetako bat ere bada Inigo, ondorio estatzen dudararen arabera, hizkuntza zuzen erabiltzen duenari pedante ez deitzea. Hori ere egiten da, ez? Hori ere egiten da, bai. Egingo ez da, bai. Ez dakiko, Juri, 2 minutu dauzkagu 12etarako, ez dakit zerbait gehiago galdetzeko modurik ote dugun Inigo hori, edo akaso gaurkoan lehendabiziko harreman hau eginda, nik uste dut bila aurrerago eta... Ni bukatzeko esan nahiko nuke. Ibarran eta Noetan aplikatu dela, sekuentzia didaktiko hau eta beste, baino aipatu ditu Gartxoate gain bat ponpoxokeria kontuak eta alakoak ere ez ote diren hain batean alako, ez? Prentsan eta agertzen dira eta oso kontu politak eta auskera eta kontzientzia etxo hartu dute edo gorputza dirazpena eta oso importantea izan da. Baina ia gero honek ze soka dakarren, ez? Ze Josierra Gartziak eta aipatzen dute, nik txapa hau bota dut Euskaltzaindian, PPko da PSOE ere kontatu dizkiet, Bizkarreko txiki bat eman, da ondo egin gau, eta baina hortan geratzen da, ez? Normalean kasoian geratzen dira masterra maierako lanak eta honek izan du ibilbidetxoa, baina ia zer dakarren, ez prentsa barretan eta agertu gero, alakotazia eta elkarlana eta Euskaltzaindia ikastolen elkartea eta oso ondo, eltxaferoak eta bota, baina ia, irakasle bakarren batek aipatu zuen, mereziko lukela urteroko kontu bilakatzea eta Euskal Herrietan zabaltzea, ez? Eta egoera soziolinguistikoetara egokituta, adierazkortasunean benetan eragin, behintzat daukagun aukeratxo hori baliatuta, baina ez dakit zetorriko den da beldur naiz. Inigo Etxezarreta Otaegi, eskerrik asko, gaurkoan... Adelantziz, Otaegi Etxezarreta hori enestu dugu. Ama guztu utziko guen. Martxa erra daukagu. Inigo, eskerrik asko, lehendabiziko kafe hau hartzera etortzeagatik, bigarren baterako ere egingo dugu. Zita, eaz egoera nola dagoen, eta esan dago, eskerrik asko. Hori da, estimatua, zuei, gero arte. Eta entzule zuri ere, bihar egongo gara. Elkarrekin hemen, naiz irratian, goizeko 10 eta 5 egunero bezala esan bezala, denboraldiko azken saioak dira, beraz, gerturatu gurera. Keep calm and bigarren kafea.